Gaur, azaruak 10, Memoriz egunian, indarkerizen biktimak gogoratu eta omenduko doguz Lekitxon. Lekitxoko Santo Tomas azokan izena emoteko epia zabalik egongo da azaruen 14tik 23ra. Lekitxoko etxe bizitzen 125an ez dago inor erroldatuta. Etxe bizitza utz bat badaukazu ipini alokairuan. Azaruen 13an Behobia Donostia lasterketara joateko autobusa ipiniko da Lekitxotik. Astebururako giro argia eta temperaturak 20 graduren mugia gaindituko dabe. Lekitxon, biolentzia edo indarkeria guztizen eta giza eskubidien urraketien ondorioz izan direzen biktima guztizari, egiza, justizia, erreparazioa eta merezitzako aitortzia adierazteko asmoz, urtero, azaruen 10an, ikurrina masta erdizan ipiniko da. Egun hau, Memorizen eguna lez izendatuta dago, eta Lekitxo be ekimen horretara gehituko da, bizikidetza eraikitzen jarraitzeko, eta barriro antzerako egoerarik ez errepikatzeko. Azkan 2 urtietan bertan bera geratu eta gero, aurten barriro be Santo Tomas azokia eukiko dugu abenduen 21an plazan. Azokiaz gain, eskualdeko etxe aberien erakusketia be antolatuko da. Helburuen artean, Lea Artibai eskualdeko lehen arloko nekazaritza eta abeltzaintzako ekoizlien lana sustatu eta horren produktuen kontsumoa bultzatzea be badago. Azoka honek 100 pertsona biltzen ditu plazien inguruan kokatzen dirazen postuetan. Hori dalata, gure inguruko ekoizlientzat leku ona da euren produktuak erakutsi eta saltzeko. Aurten 32 postu egongo dira, eta honek eskuratzeko izen emotia azaruen 14tik 23ra bitxartian einalko da Lekitxoko udaleko bulego orokorretan eta lekeitio.eus orrialdian. Lekitxoko udalak bertoko gaztientzako emantzipazio plana landu dau, eta ondorizuetako bat, gaztiak Lekitxon etxe bizitzak alokatzeko zailtasun handiza daukela izan da. Lekitxoko biztanleritza zahartzen doia, eta honen eraginez, herriko jardun ekonomikoa, dendak eta negozio txikinak gitxitzen jungo dira. Lekitxoko errolda datuen arabera, herriko etxe bizitzen 135 inguruan ez dago inorra erroldatuta. Horretako asko bigarren etxe bizitzak badirabe, zati handi bat urte osoan zihar utzik edo itxitsa dagozen etxiak dira. Etxe bizitza utz bat badaukazu, ipini alokairuan alokabideren bidez. Azken honek, etxe bizitzien erabilera egokiza bermatuko dotzu segurtasun osoz alokatzeko. Alokatu etxe bizitza utzak eta emon bizitza Lekitxori. Udalak eta Amandarri triatlo italdiak Behobia Donostia lasterketan parte hartuko daben herritxarrentzat joan etorriko autobusa antolatu dabe. Izen emotia kiroldegiko harreran einleike aurreko astetik eta bizar, azaruak 11, askan eguna izango da. Bazkidiak 3 euro ordaindu biharko dabe autobusagaitxik eta bazkide estirasenak 5 euro. Behobia Donostia lasterketia azaruen 13an ospatuko da, hau da, domeka honetan. Autobusa goizeko 7:00 urtengo da Lekitxotik. Lasterketara jutekua bazara, hurbildu kiroldegira eta emon izena. Herritxarrak dira herriza bizirik mantentzen dabenak, eta azkan urtietan gero eta gatzago bihurtu da Lekitxon etxia alokatzia. Utzik dagozen etxien kopurua handiza badabe, gaztiak ezin dabe etxe bizitzarik eskuratu eta ondorizuetako bat, Lekitxoko biztanleritzen zahartze tasa askartzen doiala da. Etxe bizitza utz bat badaukazu, ipini alokairuan alokabideren bidez. Azken honek, etxe bizitzien erabilera egokiza bermatuko dotzu, segurtasun osoz alokatzeko.
Se cree que puede luchar como su abuelo. ¡Ya basta! Vamos, largo de aquí. En la vida. Zinema, La forja de un campeón. 19. mendearen hasieran, boxeoa erregeen kirola zenean, Jen Belcher boxeolari gazte eta talentudunak bere aitona jaken urratsak jarraituz, Ingalaterrako historiako txapeldunik gazteena bihurtu arte borrokatuko du. Hau da, boxeoaren jaiotzaren benetako istorioa, orain arte, inoiz kontatu ez dena. Una oportunidad. Un combate. Podría ser el campeón de Inglaterra. Eguraldia. Gaur, eguna, hotzetik eta eguzkitsu hasi dugu. Orduak aurrera junala, eguzkitzak girua epeldu dau. Bizar, giro eguzkitsuagaz jarraitzuko dugu eta hegoaizia injartu egingo da. Temperatura minimuak hotzak izango dira eta maksimuak bardintxu jarraitzuko dabe. Sabatuan, zeruan goi eta erdi mailako hodeizak eukiko doguz, baina giro argizia espero da. Hego-ekialdeko haizia tarteka sakarri biliko da eta termometruak 20 graduak gainditzuko dabez. Domekan, giro argiziagaz jarraitzuko dugu. Hego-ekialdeko haizia sakarri biliko da eta maksimuak barriro be 20 graduren mugia gainditzuko dabe. Hurrengo astian ekialdeko haizia sartuko da eta honek giro bustiza eta hotza ekarriko gaitzu aste osoan ziar. Gainera, martitzenetik aurrera haizia asko sakartuko da, beraz, asteburuan eukiko dugun giro argisa aprobetxatu hurrengo asterako aldaketia datorreta. Ondo izan eta hurrengo asterarte.